euskeraz eta euskaratik, pozik bizitzeko nahian, iragana izateko, oldarraldien garaian. Ikurrinari esan nahia, norberak jartzen dionez, nik etxearekin lotzen dut urteetako adorez. Gernika lumotar gehienen sentimentuen kontra, Espainiako bandera ezartzera derrigortzen gaituen inposizioa salatu gura dugu hemen batu gareno. Ez gagoz ados, inposatutako bandera horrek ez du inoiz herria bordezkatuko, ez lehen, ez orain. Gure ikurriñak, gure nortasun, sentimentu eta identitatea anitzen gainetik batu egiten gaituena. Desberdinetan berdindu egiten gaituena. Gernikako arbolagaz batera, askatasun ikurra da gure ikurriña. Gure herriaren askatasun nahiaren ikurra, giza eskubide eta demokraziaren ikurra, denontzat salbuespenik barik. Herritar guztien elkarbizitza eta bizikidetzaren ezaugarria da ikurriña. Promesa, egin omen du promesa. Ya,